Y para uno ongi etorri lasto txapelen kanalera, ongi etorri World of Warcraft izaspa bataila eta teoria honetara, eta teoria hori esaten duenaren arabera, behin 10 bataila jokatuta, ezazpi, zuzenekoaren errakuntzat etenez itxasontzia izateaz gain aukera ematen duela Enterprise itxasontzia izateko, eta hori ez dakidanez egia den ala ez, hasiko gara gutxi gora bere igo behar ditugun itxasontziekin, kasu honetan Buffalo tier bederatzikoa, eta ea zer moduz moldatzen garen, eta ea lortzen dugun hori. Ea teoria hori benetazkoa den ala ez. Eta noski saiatuko gara partida guztiak irabazten. Esaten den moduan, kasetari batek ez du jakin behar euria dagoen ala ez kalean. Kaler irten behar da eta bertan euria dagoen ala ez ezagutu aurretik. Edo lehiotik buru ateratzea eta benetan euria dagoela nabaritzea edo ez. Baina beno, inoiz dakizu non ateratzea, ondo eta noiz txartu. Bataila hau ez dugu soberan maite. Baina guazen pizkanaka goezatxoak etortzera. Gainera jartzen du 10 bateatan jokatzea, irabazi ala ez. Baina etxaiak ikusten dituzu, ala? Itxasontzi hau destruktoreak akatzeko itxasontzi motarik onenak direla. Baina beno, ez inoiz gutxi etzi etzaia. Bada espada. Bale, orain ikusten da bat. Ez gara heltzen, beraz ez dugu jaurtik eta alperrik galduko. Beste gauza bat da, ikusten duzu itxasontzi heltzen zarela eta tiro egiten duzunean kale. Gatzen du gorra, gatzen batu gondo, eta bestela, entzat tiroak horra heltzen dira. Zazpi, horra.
Yoshino. Bueno, gutxi ezer baino gehiago da. Kitakaze tier bederatziko Japoniar destruktorea. Eskerrak denborarekin ikusi dugun. Hemen. Niri batelo irutzen zait operazioetan daudenetatik zaiena. Eta hegazkin itxasontzia eskoltatzearen ere bai. Epa. Tier sortzikaz txontziak ere dauzkagu l'Adventurier. Agian litzateke operazio batean aitzeko kaskarrena. Hori ez da gure helburu nagusia, tier sortziko helburua jok igotzea da. Gabera, kanpaina ez dut momentu batez urruti. Ben, leitenena bukatzen dugunean, hau da 10 partida jokatzearena, ja, bueno. Baina jokatzearen azorik denez berdin zaigu kanpainako balio izatea ala ez. Kaso honetan, beste gauza bat izango balitz, bagian jogatu genuke botaren kontra. Galduko ditzasontzi bat. Hegazkin festa dator. Tiro gehiago egiteko, bale. Atago mantentzen du tier sortzikoa denez. Nahiz eta gure taldean tier sortziko itxasontzirik ez izan. Tier bederatzi eta marrakoak. Gauza da tier sortzirekin, tier bederatzikoak tokatez eskizu edo tier saspi ere bai. Hori agian batzutan nahiko
putada izan daiteke. Agar esperientzia guztia batzen gaude. Eugi arte magian 3.000 pilat izango da. Behintzat, estatu batuetako tier 8ko falta zaizkigun 2 itsasontziak desblokeatuta izateko eta Colorado kendu ahal izateko. Bueno, hori pazientziarekin. Bueno, erretzen gaude. Harugumo. Eman patxadarekin. Yamagiri. Hori gertuago daukago. Vale, disculpa. No, Margarita zuntziak. Pizkanaka zuntzitzen. Batez ere destruktoreak torpedo pila dauzkatelako eta torpedoak ez izku bat egiten. Batez ere bufalok ez ditu bat ere atzegin. Genean eskatu du. Esan desmugitu barko esaten nuen torpedo festa hor dago. Horrek ez da nahi du. Saiestu daitezke. Bai. Gero eman baduzu sekulako buelta. Baina beno. Libratu gara. Ez que torpedo festa oso gorra da. Bale, Los Andes hasi da hor rutitik tiroak botatzen, ez nolako jakiten segaitik hasiten hainbeste geizten iparraldeko aeroportua.
Gordetzen nabil Buffalo behar duenean agian 30.000 esperientza falta zaizkionera igotzeko tiera marrera, orduan hor bonifikazio urdina jartzeko. Vale. Naiz eta ez eman atentzioa deitzeko. Denbora daukagu. Loitxasontzi salbatu behar dira. Bai, arazorik gabe. Agian sentatzen gara guztioko lehenago bukatzen dugu. Ideia moduan, Listo. Ondo jogatu da aldea. Lehengo iraztegatik 140 gehiago. Eta dena urtu dugu. Ez dago txarto, pizkanaka. Tier sortzi. L'Aventurier. Itxasontzi motagatik, partida eskarra batean asko ere hobeto. Hala, guazen bank. Itxasontzi hau oso ona da 6 kilometratik tiro egiten duenean eta torpedoengatik, baina gauza da izkutatzeko garaian beno, agian oso ongi ez dela izkutatzen. Baina, beno. Bale, hori non eskatu du. Hondak eramaten du. Montana ez da gure zonaldean. Baina sekundarioekin agian beste itxasontzi batzuk daude. Hala ere ez dakigunez itxasontzi dituen, gerturatzen bazara sekundariekin arazorik gabe. Ondoan ditu Des Moines eta Ipiranga. Ipiranga sekundarioak ditu berez. Eta Des Moines eskarrako tiro egiten du.
Oaz eman. Hauza ikusten gaituztela 6,4 kilometrotan. Gero jeitze daiteke aukera hori bai, gauza da ez duela kerik iskutatu ahal izateko. Adventurier. Yan ez deiarik honen. Tira. Eta jarriko da erdian, beti dago norbait jartzen dela torpedero baten erdian. Utzi nire lan egiten, txo. Os kilometro. Mugitzen ez bazara oso ongi gaude, mugitzen zara, bueno, beste bat dauka zuretzat. Eta zuretzat ere izan ditzaket. Utsi da zu buelta ematen. Bi eta bat dauzkagulako, txo. Hala, begira, bat pikutara. Oso gertu itxasontzi hauek sekulako potentzia daukate. Eta orain ziztu izian kanpora. Jurak? Agur. Bori, itxasontzia oso ona da. Gertu dagoenean. Zenbat eta gertu egon torpedoak min gehiago egiten dute. Hau da, hori ikusten duzuen marra potolo horretan min gehiago egiten du. Hortik aratago min gutxiago egiten du. Bueno. Minare bada. Horregatik honekin izan bar da oso izan bar duzu kontu handia. Bestela ikusten bazaituzte, esan daiteke akatuta zaudela. Operazioetan. Hok. Bueno, horrekin txartu ez gaude. Borroka, non togatzen zaigun. Helburua irabaztea da beti. Zuntzitzen bagaituzte, beste gauza bat da. Partida hauen tenpaisekin jokatzea puntazo bat izango litzateke. Dago zonalde bat diskutatzeko. Nahiko polita. Ipiranga eta Bismarrekin uste dut aukera ez litzatekeela egokiena izango. Bueno, aleatorio da, lehen bat zegoen aukera zu jogatzeko, nahi zenuen modua. Eta itxasontzi batzuetarako mapa batzuk beste guaino hobeto funtzionatzen dute.
Luego es en sonal de... Bueno, secretura es... Agian itxasuntzin galesekin aukerari hona izan daiteke. North Carolinaekin jokatzen duenean, mapa hau nahiko ongi funtzionatzen zuen kontuan izan da, babesa zuela eta estatu batuarrak distantziatik potenteak dira. Claro, tiro sortzea zara, tiro bedatxe tokatzen zaizkizu, hori da opur bat. Ez dakit nola hartu, ondo, txartzo. Behar duguna da, babesa. Hora apur bat babestuta gaude. Angulua ez da oso zuzena, apur bat atxako joan daitezke, eta hemendik Bueno. A ver. No, koloa jogatu dezaket esperientzatzeko itxasontziarekin. Dakien ez gaude zonalderik egokienean. Hala. Bazen apur bat atzera. Korradon misio batzuetan oso gaikarria da. Iowa. A ver, suba. Min askorik agian ez diogu egingo. Baina zer baino gehiago beti da positiboa. Bergara erraz sendatzera. Engine boost 解除。 Bestela txikituko gaituz.
Txikitu gaituzte bai elo bai. Berdin du. Sendatu ale sendatu agur. Bueno. Vale. Ipiranga. Bueno. Behintzat tier normalekoak dira. Musashi edo Yamato. Bueno. Eta gazken itxasontzi bat. Ongi dago. Lehenan biziko eraso nondik datorri. Bapatan desagatzen dira. Zergatik ez dakit. Ai. Ikusten naute meni eurak ez. Eta hori zergatik. Hori da, batean, bueno, horrelako gauza gertatzen dira. Non daude? Agian horra joatea bakarrik ez da ideiarik zentzuzkoena. Beti dago baten bat, mugitzen zarenean erditik jartzen dena. Bueno, batzutan hori ni nahi. Zenetzen ez behintzat begiratzen. Bai, elkongo hau ba. Tier 6, tier 5.
Oazemank. Emate ondio dondo. Apur bat aurrerago. Horrela, gainoi sekundarioak lehentzago sartzen dira. Eta hori guretzat ona da. Congo Death. Oazemank. Lenda bizi hauek gero besteak. Mugitu beharko aldamu. Orain besteak. Jorni biratzen nabil. No itxaron. Destruktoreak beti zehuzerrengatik ahaztu egiten diren gauza horietakoak dira. Eta gehienetan eurak dira defentsa lerroi egarotzen duten lehendabizikoak. Bueno, galtzen dena da, Musashi beharran etzen da Yamato, bueno.
Gerturatu gehiago. Mesedez. Zuntzitu, more. Zuntzitu behar zaitugula. Zazpigamet. Gara besta aldera. Ikusten nagoen ikusita. Bale. Zaki zein momentutan izan den, baina tira. Ja berdin du. Hala, pikutara. Ja. Ginesio beti saiatzen da, izkinatetik sartzen. Gineso. Bueno, suerte charra. Joder, bueno. Bismarck. A ver. Camuflaje. Listo, horrela politago dago.
Zen aurrera. Ea zer topatzen dugu. Bueno, ea zer moduz funtzionatzen duen. Bueno, hemen ongi funtzionatu dezake. A ber, ez da sekulako kamuflajea. Baina, bueno, behintzat jokoari ematen dio apur bat ikusgarritasuna. Hori bai, kamuflaje lortu nuen ekitaldi batean, zirela egitea misioak, eta misioak behin lortuta lortzen zenuen hori. Zen Alemaniarraren eguna, eta egun batzuetan World War II komunitate osoarekin lortu bert zenituen 5 aldiz ez dakizen bat esperientzia puntu edo min egin itxasontziei, eta horrela bizkanaka helburua betetzen zoaz eta bat. Hydroakustische Suche aktiviert. North Carolina... vale. Uste nuen besteren ondoan ematen zuela Japoniako bandera. Vale. Boge beste gotxa batzu egiten zituela. Kagerok badauka eta Hyperrek ez dakin duen kerik, suposatzen dut baietz. Alsazerekin edo Ritzeliarekin gertatzen dena da akorazatuak izan da borrokan laguntzen zutela. Enben baskorik ere ezin duzu egin.
ちら任務部隊司令部ラプターに次ぐ最適なルートを検討中だ。北西に向かえ。 hala, mogami bat. Nioko torpedoak ditu. Ez da torpedero, baina torpedoak badauzka. Torpedoak ez eizkigu bat erretzeik. Batez ere ematen digutean, gu torpedoak botatzen baitu asmatzen dugunean, hori bai gustatzen zaigu. Feueralarm! Zer Mogami nioko nurrengoa da. Torpedos direkt voraus! Torpedos voraus! Itzaitu, no? Orain, babestera apur bat. Problem gelöst. Achtung! Unterstützt das verbündete Ziel! Ja, bueno, jaipestu libratzen dela. Gesichtet. Gegnerischen Kreuzer entdeckt. Gauza errorik egiten ez badu libratzen da. Hori bai, torpedoak igutzen badu bigutara doa. Feueralarm! Zuharu ere gehiago da kainoneroa. Abgemacht. Problem gelöst. Torpedos Backbord! Ikusi dituela torpedoak txo. Garen apur bat zendatzera. 部隊司令部よりラプターに次ぐ合流地点を送信中。確認せよ。こちらラプター。了解。進路を変更する。 Caca.
Sendatu gara apur bat. Ba, guazen japonerrei kaina apur bat ematera. Kritischer Maschinenschaden. Suposetzen jartzen duela, Problem gelöst. hori blokeatu dela apur bat abiadura eta hasi tirokatzen. Feuer auf gegnerisches Kriegsschiff konzentrieren. Höhlenbruch. Wasser dringt schnell ein. Problem gelöst. Feueralarm. Hemen askan defentsa bat egiteko da. Hemen pikutara joango garelako. Pikutara. Bueno. Pena izan da hori aia ganaukan. Ble, ble, ble. Fuck.
Mini partidatzoak. Paolo Emilio, galdu dugu. Paolo Emilio galdu dugu. Zen horra. Horran Bismarck. Ben izan da Bismarckekin ez dugulako partida txarra egin, baina eske mapa horren azkenengo zati ere batzutan gogorra da esen beste urrearen babestarena, baina tira. A ver. Mendegatu naute. Jok. Bismarck. Zen horrela.
Gefecht beginnt. Warte auf Anweisungen. Gegnerische Streitkräfte entdeckt. Ui. Hala. Gegnerischen Zerstörer entdeckt. Gegnerisches Schlachtschiff entdeckt. Gegnerischen Zerstörer gesichtet. Gegnerisches Schlachtschiff entdeckt. Bueno, bintzat, nahiko urrutik ikasten da tirak botatzen. Eta hori oraindik ere hobetu diezaiokegu. Feueralarm! Was matu. Torpedos direkt voraus! Torpedos Steuerbord! Unser Team hat die Führung übernommen. Warte mal. Unser Sieg ist in Sicht. Hydroakustische Suche aktiviert. Wir haben ein Leck unterhalb der Wasserlinie. Wir laufen schnell voll. Gegnerischer Zerstörer versenkt. Problem gelöst. Ah, bueno, ya digo. Miyako.
本に生きる。感謝する。作戦指示を。Moin, zer da moin. A ber, begiratuko dut. Izango da kaixo, kaixo zein hizkuntzatan. A ber. Moin. Ah, vale. Moin da. Bueno, idazten dela M-O-I-N. Kaixo Hamburgoko zonaldean. Ba, oso ondo. 敵を発見した。Ah. Ortroiako Elena. Kazuki ez bestea. Izenei esan desgoatzen zen. Ah. 敵駆逐艦の撃沈を確認。敵巡洋艦撃沈。我が軍が優勢になりました。我が軍の勝利は目前です。That's it. Start 43. Ziratzuyu izango litzateke. Beretzigarrena. Dierzein. Hora gatu du esperientzia gehiago dituena.
Akaro, ez da berdina. Destruktora eta korosatu bat edo kruzero bat. Batzuk behar dute esperientzia gehiago heltzeko helburura, batez erakorasatuek. Helburu nagusia da, saiatzea heltzen Bufalorekin desmoinezera, eta bezain laster Colorado bidaltzea infernura. Ikusi zaitutxo. Defendatu zuen. Libratu ditugu guztia. Oso ondo dago. Nire batu garen ala ez benet. Gian hori zuntzitzen badugu bai. Zenbatek ematen dioten. Agur. Zeman. 勝利は目前です。
Jersey, Gaedi, 3.000. Bueno, desfaldo berdin zaigu izate. Hau bagokaz ez, Pensacola ez. Boutoni 3.000. Nürburgring 19.000. Leanderau. Oraingoz gehiena hau. Trento, Ramat. 49. 12.000, 7.000. Hemen hobeto begiratuko dugu. Queen Elizabeth. Nahikotxo falta zaio oraindik. Panazia zen Ramat. Ramat zuzenean. Gertuen dudana delako. Azkenengo eta gero ea teoria hori benetakoa den, ala ez. Tennesseerena, uste dut hori bai edo bai Tennessee oparitzen dizutela. Enterprisena ikusi beharko dugu. Ramati asko ere zeo falta. Gauzak diren moduan. Queen Elizabeth eta Azur Leineko agatik erosi genuen bere momentuan. Oazeman. Zironome. Eta nik utzi zaituzu. Helburua da partida jokatzea. Hau azkenengoa. Enterprisena arraro izan da laugarren misioa edo zirelako bi misio ezberdin eta izateko Enterprise jokatu behar zen nituen 6 misio. Eta gara, azkenengo misioa izatez Tennessee lortzeko zenez eta gara apur bat arraro izan da. Zer gertatu zen jakite.
Agian datorren astean egongo da beste zeozer. Gauz ez zuten oso ongi azaldu. Ahora se me... Tier bosteko ingelesa edo estatu batu barra. Bueno, enadeako gara zelantzatik. Bueno, Britania robeto. Baten bat jotzen diogun edo ez. Bat do apur bat nahi duen moduan. Listo. Garen segertatzen den. Vale. Se ha bukatu genuen. ¿Cómo se llama el programa de Ron? La resistencia. Hau ez, joe. Leite.
Segaitik 45. Ez, estatu batuak. Tennessee. Ahora. Eta Enterprisen eta ditu guztiak ez dira heltzen. Hone eginda daukagu. Hemen ikusiko da. Misio hori hau ezen. Hau da, komunitateak batera egiten duten misioak eta hortzegatik ematen zute hau. Bueno, a ver, hemen. Oh, Enterprise.
Hau ez nuen espero izateko. Esperientziare oso ondo dago. Eta ikatz gehiago. Itxaron. Enterprise. Enterprise. Egia da ematen zutela. Itxasontzia polita da. Beno lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko izan zaizuela, eta